Korporatiboa da apur bat, ezaugarri bat gehiago berrizko dokumentazio ofizialari eta udaletxetik urtetzen duenari reflejatzekoa. Irudia bera da distorsionatu bat, irudikatzen du berriz, baina baita ere berrizen izakera nabarmendu nahi izan dugu, ze berriz da herri ireki bat, horrek eta forma horrek duen positibotasunarekin lotu nahi izan dugu baita ere berrizko irudi korporatibo berri hori apur bat, izan dana garena eta esango garena apur bat egiten denaz eta jarraipen hori adieraztekoa. Baita ere, kasu batzuetan komentatu gute, vegetal baten itxura den antzerako zerbait ere izan daitekela, eta reflejatu izan duguna da azpian oinarria jarri dugu berdez, berrizko ezaugarri bat berde inguratuta gaudelako, eta baita ere udalaren espiritua delako berdegune horiek eta ingurumenarekin sensibilizazio berezi bat eta zaintzarako. Orduan, irudi korporatibo horren inguruan hori izan da lotu nahi izan duguna. Hortik nola, anagrama zerbat den, nahiko ez da oso definitua, nahiko irekia itxi den, hainbat eta hainbat pertsona bakoitzari erabateko sentimentuak edo esanaiak ekarreko dizkio, eta hori ere izan da manifestatu nahi izan duguna. Ez gauza itxi bat, baizik sugeritu dezakeena eta sugeritzen duen guzti horrek ere kabida izango du jende banaka edo taldeka edo gogoeta hortan. Eta hori da apur bat orain onartzen denean definitiboki nahi duguna. Hori lotu udaleko erosein ekintza, aktibitate eta guztiekin irudi korporatibo hori izan dadila, esatea, kontxo hau, berrizko udaleko zerbaiten aspektua.